Haupa, teknopata naiz eta aholku bat daukat zuentzat. Gaueko temperatura gain baloratzen baduzue, nirea bezalako udako katarro batekin bukatuko duzue. Aurrekoan ibein sartu nintzen, denbora pasan, apurua saltzeatzeko, ikusteko ze pagotza zegoenan eta hemen, eta ideia txarra izan zen. Aspalditik begiran enbilen gutizi batekin egin nuen topo, oso presionean gainera, ezin tentazioari eutxi eta gaur iritsi zait. Ona hemen, nire azken erosketa. Ez noa oporretan, beste gauza bat da. Erosin ebana bai, maletin handi honen barruan dago, eta kontua da, esan dizuet, esenteko pagotxa izan zala, besteak beste, maletina apur bat ondatuta dagoelako. Ikusten baduzu hor, badu kolpe bat, eta orduan, horrek dendetan saltzeko zailtasunak ekartzen ditu, eta horregatik omen zegoen, presio nahiko majoan iben. Erosi dudana da, eta maletin honen barruan da, batzuek marka ezagutuko duzue, Samsung hau ez da Samsung famatuaren bertsio txino bat, baizik eta audio ekipamenduak egiten dituen marka bat, eta erosketa da... Honela be, ez du pista hendirik ematen, ez da? Baina hau, papera eta kentzen baduenetik, hobeto ikusiko duzu zer dan. Bideoetarako, bideoak hobeto egiteko mikrofono bat. Eta, kutsaren barruan, batetik daukau mikrofonua bera, bestetik daukagu, izpillo efektua pairatzen ari naiz. Ingelesez, hau da ingelesez shock mount deitzen diotena, hau da amortiguadore moduko bat, mikrofonoa hemen jarri eta, zaratak itxiago, inguruko zaratak itxiago harrapa dezan. Gero hemen daukau oinarria. Bestetik daukau oinarrian jarri behar dan oina. Eta azkenik, non da, hemen, USB kablea eta hemen ikusten dozuenez, maletinaren giltzak ez da, hauek hemen itxiko ditugu. Mikrofonoa berez ikusten dozuenez, podcastingak egiteko pentsatutako mikrofono bat da, kondentsadoreko mikrofono bat da, gama ertain altukoa esan dezagun, berezitasun bat du eta da USB konektorea daukala, hau da, ohiko audio interfazaren bidez, interfazaren ordez barkatu, USB bidez konektatzen da zuzenean ordenagailura. Egia esan, astuntxoa da, desanteko pisua du, eta, baditu hainbat aukera soinua edo zertzeko, ez da, hobetzeko. Batetik, atzeko aldetik 3 posizio dauzka, kardioidea deitzen dana, hau da, mikrofonaren aurrean dagoen soinua bakarrik grabatzen duena, gero hemen ikusten duzuen 8 formako hori, hau da, mikrofonaren aurrean eta mikrofonaren atzean gertatzen dena grabatzen duena, eta bestea omnidirekzionala edo, mikrofonaren inguruan gertatzen den dana grabatzen da bena, ez? Beste alde batetik, aurretik, agudoak edo filtratzeko sistema bat dauka, eta mikrofonaren sentsibilidadea murrizteko botoia, ez da? Posizio normala 0 da, eta orain dagoen ken 10 horretan, ken 10 dezibeli horretan, apur bat zaratak itxiago jasotzen du. Samsung markakoa da, esan dizuedan bezala, eta C03U da modeloa. Samsung honek fabrikatzen ditu USB-ak direnak eta USB-ak ez diren mikrofonuak, eta U horiek dira normalean, mikrofono normalen USB zerak, aldaerak edo. Ni banen bilen, beste modelo baten bila, Samsung G-Track, G-Track deitzen dan baten bila, beste horrek olako txirinbolito gehiago dauzka eta aukera gehiago soinua kontrolatzeko. Egia esan hau errorez hartu dut, pentsatuz G-Track horietako bat zala, baina egon naz, beste analizi batzuk ikusten eta ez du ematen txarra danik. Así que,
Ontxe bertan egingo dut traste guztia montau, eta probatxo bat egingo dugu, bale? Kontua da, aspalditik nabilela gogoz, orain arte erabili dudan mikrofonoa, bideoetan erabili dudan mikrofonoa aldatzeko. Orain arte erabili dudana, hemen ikusten duzuen Logitech hau da. Ez dago txarto, baina bueno, hau soinua eta ez du ematen. Lehenengo eta behin euskarria prestatu beharko dugu, horretarako, bueno, hemen daukat makilla nolabait, eta hemen dago oinarri pisutsu bat, egin behar dana da, bueno, pues hau hemen enroskau. Bueno, hortza, hemen txedau, uste dut nahiko ondo aguantauko dauela. Orain egin behar dugun beste gauza bat da, esok maut hau bestearen gainean ajustau. Horretarako kendu behar da, hemen dagoen adaptadore hau. Torloiu sistema horiek diferenteak dira estatu batuetan eta Europan. Horregatik dakarte, zera hau ez da, adaptadore hau. Orduan, bueno, roskatxoa kenduko dut, txampon batekin. Roskatxoa kenduta daukagula, euskarrian enkajatu behar da, hau ere, bueno, ingo dut kamaratik. Euskarria montauta daukagula, honi kendu behar diot daukerren beste euskarri alternatibo bat, eta kontua da orain, hau bere euskarrian kokatzea. Geratu da, mikrofonoa geratzen da, ikusten duzuenez, oso pro. Azkenengo pausua noski, USB kable hartu eta ordenagailura entxufatzea. Hemen dago konektorea. USB kable zarra, ez USB C, ez B, eta ez ezer. Orduan, bueno, hau konektauta dagoela, hemen utziko dut. Beste zatia ordenagailura, noski. Pizten da argi berde bat, esaten diguna mikrofonoa martxan dagoela, eta oraintxe egingo dut mikrofono aldaketa, ia igertzen dan diferentzia ala ez. Bueno, hauxe da Samsung C03U mikrofono berriak ateratzen duen soinua. Oraintxe jarriko ditut kaskoak eta konparatuko dut aurreko grabazioarekin ikusteko audio diferentzia hori igertzen dan, ez dan igertzen eta merezi dauen ala ez. Nik audioa ez dakit, baina itxuragatik bakarrik ja uste dut merezi dagoela, ez da? Hau traste elegantea da eta politia geratzen da. Nik uste dut erabiltzen ez dudanean horatzean jarriko dudala apaingarri gisa. Tira, hau da dana momentuz, jarrituko probak egiten traste honekin eta beste batzuekin, eta aldudan neurrian zuei erakusten bai. Mila esker bideoa ikusteagatik, eta aurrengora arte, ondo segin!